orain dela urte asko, Olap izeneko ume txiki bat, Irulegi izeneko herrixka batean bizi zen. Irulegiko herrixka menditxo batean zegoen, leku eder eta polit batean. Herrian lasai-lasai bizi ziren. Olapek asko maite zuen horrelako herrixka batean bizitzea. Olapen aita errementaria zen. Olapi asko gustatzen zitzaion aita lanean ikustea. Aita Irulegi herriko errementaririk onena zen. Denetarik egiten zuen, ezi-puntak, labanak, zaldientzako ferrak, lantzak eta beste gauza asko. Egun batean, Olapek errementari izan nahi zuela esan zion aitari. Aita harrituta geratu zen, Olap oraindik oso txikia zelako, baina Olapek behin eta berriz esaten zion errementeria izateko ikasi nahi zuela. Azkenean, aitak baietz esan zion, eta brontzesko zafla txiki eta mehe bat eman zion Olapi. Olap pospozik jarri zen, eta brontzesko zafla horrekin zer egin pentsatzen hasi zen. Laster ideia bat bururatu zitzaion. Eskuineko eskua zaflaren gainean jarri eta puntxoiarekin bere eskuaren marrazkia egin zuen. Ez zen bikain geratu, baina Olap oso pozik zegoen egindako lanarekin. Baina eskuari zerbait falta zitzaion, zerbait idaztea. Olapek ez zekien idazten eta aitari laguntza eskatu zion. Handik aurrera Olapek egunero praktikatzen zuen idazten ikasteko. Zuhaitzetan idazten zituen ikasitako hitz berriak. Azkenean Olapek idazten ikasi zuen eta brontzesko eskuan zerbait idaztea pentsatu zuen. Baina zer? Olap oso zoriontsua zen Irulegin bizi zelako, errementeria izaten ikasi zuelako eta familia eder bat zuelako. Beraz, zorioneku idaztea erabaki zuen brontzesko eskuan. Egun batean, sute handi bat sortu zen Irulegiko herrian, eta bertako herritar guztiak korrika joan behar izan ziren, sutan erre baino lehen. Olapen familiak ere alde egin behar izan zuen, baina joan baino lehen, Olapek lurrean zulotxo bat egin, eta hainbeste maite zuen eskutxoa lur azpian eskutatu zuen. Denbora asko pasa zen, eta Olapen eskua lur azpian jarraitzen zuen. Baina egun batean Euskal Herriko arkeologo batzuek Irulegiko herri zaharrean zeuden bitartean Olapen eskua aurkitu zuten. Eskua oso zikin eta zahar zegoen. Kontu handiarekin lurretik atera zuten eskua. Apurka-apurka garbitu egin zuten, eta azkenean txukun eta dotore utzi zuten. Orduan, eskuaren erdian hitz batzuk ikusi zituzten. Zorioneku. Arkeologoak guztiz harrituta geratu ziren. Izan ere, Olapek idatzitako hitz hori da euskaraz idatzitako lehen hitza. Zorioneku. Hemen ikusten duzuen herrixka zahar hau Irulegiko herria zen, Olapen herria. Eta hau da Olapek egindako brontzesko eskua. Eskua museo batean dago, eta jende asko joaten da eskua ikustera. Orain, Irulegiko eskua deitzen diote, eta euskaldun guztiok gara zorioneku eskua aurkitzeagatik.